orokorrean ikuspegi feminista baten baitan edo lan egiten zutenez, kolektibo horiek, helburua ez zain hainbeste kontziliazioa, baizik eta orokorrean, lan eta bizitza bizigarriak bultzatzea edo. Azkenik, Loboren eredua ez da jasangarria, motxila horien enpresa aspaldidanik dabil isunak pilatu eta pilatu, izan ere, 267 milioi euro zor dizkio Espainiako gizarte segurantzari eta porrot egiteko mehatxua gertu duela, iragarri du autonomo faltsuen bidez funtzionatzeari utziko diora. Konpainiaren arabera aurre erantzean soldatapeko langileak izango dira banatzaileak eta ez autonomoak. Euskal aurkezle eta bakarrizketari baten erasoak salatu ditu neska talde batek. Euskal komunikabide desberdinetan aritzen den gazte oinatiar batek egineko eraso matxistak salatu ditu neska gazte talde batek sare sozialean. Gizon horren eraso fisikoak, sexualak, psikologikoak eta hitzezkoak jasan dituztela adierazi dute eta erantsi dute egoera horrek ezin duela isilpean jarraitu. Gizonezko batek bere bikotea erail zuen larun batean Pasaian. Krimen matxista hau gaitzestearen bidean elkarretaratzea gauzatu zuten atzo eta herritarrak zein erakunde publikoak bertaratu ziren. Honek erreakzio kolektiboa eskatzen du, hori da hemen islatu dena eta aldi berean ere militantzia gutako bakoitzaren eskutik berdintasunaren alde. Izan ere desberdinkeria oso errotua dago gure gizartean eta horren adierazle nagusia izan da erailketa matxista hau. Argitu da Gipuzkoako bertsolari txapelketako finaleko 8kotea utzi gabe, baina beti gora eginda, Oiana Iguaranek irabazi zuen igandeko saioa. Gauzak horrela, honakoak izango dira datorren abenduaren 14an Donostiako Ilunben arituko direnak. Beñat Gaztelumendi, Alaia Martin, Oiana Iguaran, Anela Baka, Nerea Elustondo, Eneri Zartetxe, Andoni Rekondo eta Aner Periz Euskitze. Arratsaldeon eta ongi etorri, Donostiako udalak pasaden larun batean inauguratu zuen Mikel Zabaltzaren omenezko plaka. Intxaurrondo auzoan ezarri du idazkuna udal gobernuak Guardia Zibilaren kuartelaren inguruetan. Izan ere, bertan erail zuen indar polizial horrek Zabaltza 1985 azaroaren 25. Ernairi ezarritako isunen aferan zigor ekonomiko horiek neurri kanpokotzat jo ditu Gaztea Abertzale taldearen defentsak. Pasaden ostegunean hasi zen epaiketa sorta Gasteizen. Ulertzen dugu prozedura honen helburua bazela Ernai eta Gazteria independentista isilaraztea, baina azken hilabetetan ikusi dugun moduan ez da hori gertatu, geroz eta gehiago gara bat egiten dugunak eta geroz eta gehiago gara baritzen ari garen gazte independentistak. Beraz, ez dugu atzera urratsik emango eta aurrera jarraituko dugu datozen hilabetetan eta beraz bide judizial hau ere beste borroka bide bat bezala ulertu.
Guk uste dugu eta gaur frogatutzat geratu dela ziur gaude, administrazioak arbitraritatearekin jokatu zuela isun hauek sartzerakoan. Guk defendatu behar izan dugu funtsezko eskubide bat den manifestaziorako eskubidea zela gauzatzen ari zena data horretan, irailaren 22an bai Bilbon eta bai Gasteizen, eta administrazioak oraindik gaur-gaurkoz frogatu ez duen arrazoi batengatik erabaki zuen hain altuak diren isun ekonomikoak ezartzea. Sumar mugimenduak Alba Garzia izendatu du idazkari nagusi Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Taldeak bere lehenengo batzar nazionala ospatu zuen pasaden larunbatean Bilbon Arrupetxean. Bertan hautagaitza bakarra aurkeztu zuten Euskal Autonomia Erkidegoan mugimenduaren buru izateko Alba Garzia, Lander Martinez eta Edurne Garzia barne dituena hain zuzen ere. Militanteen 85% onespena lortu zuen proposamen honek. Feminismoa, etxebizitza, larrialdi klimatikoa eta zerbitzu publikoak Sumarren lehentasunak izango direla adierazi zuen, besteak beste Alba Garziak. Ez zaigu koherentea. Aurrekontuen aferan, Gipuzkoako datorren urterako plan ekonomikoa aurrera irten da, Foru Aldundiak PP-rekin akordioa lortu ostean. Gipuzkoako Foru Gobernuak, EAJak eta PSek gutxiengoan agintzen duen Foru Gobernuak, legealdi honetako lehen aurrekontua onartzeko beharrezko babesa lortu du PPri esker. Aurten 2023koak luzatu behar izan zituzten, babes falta zela eta aurrekontuen inguruko bozketa datorren abenduaren 20an egingo da Gipuzkoako batzar nagusietako osoko bilkuran. Alderdi Popularrak nabarmendu du Gipuzkoako aurrekontu proiektuan hainbat ekimen sartzea lortu duela. Horien artean daude migratzaileak erregularizatzeko, formatzeko eta Gipuzkoan integratzeko plan pilotu bat, baita nazioartekotzeko zailtasunak dituzten enpresentzako diru laguntzak ere. Gipuzkoako Aldundi nagusia Eider Mendozak adierazi du PPren babesa berri ona dela, baina hala ere oposizioko gainerako alderdi politikoekin elkarrizketak eta negoziazioak mantentzeko borondatea duela nabarmendu du. Gobernuaren helburua Mendozaren arabera adostasun zabala lortzea eta Gipuzkoako aurrekontuak ahalik eta babes handienarekin onartzea da. Zabalik daude eta nik uste dut berri ona dela gu danok gai izango bagina elkarrekin ditugun erronka hori erantzuteko. Bestalde, Bilduk iragarri du osoko zuzenketa aurkeztuko diola Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrekontu proiektuari aurrekontuaren aurka dagoela argi utziz. Maialen Iriartek Bilduk Gipuzkoako batzar nagusietan duen bozera maileak azaldu duenez, onartezina da Foru Gobernuak oposizio osoari proposamen berdina egin izana, Bildu lurraldeko lehen indarra dela kontuan hartuta. Foru Gobernuak uste badu horrelako akordio batean Euskal Herria Bildu eta Partido Popularra akordio berean batera aritu daitezkela oso oker dago. Proposamen horrek 3 alderdiei balio diela uste balin badu, argi dago proposamen horrek azaleko kontuak bakarrik jasotzen dituela. Eta proposamen horretan ez dela muinerak edo egiturazko edukietara sartzeko inolako ahaleginik egiten eta ez diola ondorioz erantzuten Euskal Herria Bilduk egindako proposamenari inondik inora. EITBko programa baten aurkezlearen aurkako salaketa publikoa egin dute hainbat emakumek, informazio gehiago dauka Xabi Alok. EITBek eta Hiru Damatxo ekoiztetxeak bertan behera utzi dute primeran plataformarako saio bateko ekoizpena, emisio eta zabalkundea hainbat gaztek sare sozialetan aurkezlearen erasoak salatu ostean. Oñatiko aurkezle eta umoregile baten erasoak salatu dituzte zenbait emakumeek sare sozialetan zabaldutako komunikatu batean. Karisma handia du baita babes soziala ere diote idatzian eta gaineratu txamponaren alde bat besterik ez dela. Eta ez dela eraso bakarra izan, asko izan direla gizon horren eraso sexualak, psikologikoak eta berbalak pairatu dituztenak. Emakumeek nabarmendu nahi izan dute egoerak ezin duela isilpean jarraitu eta neurriak edota erantzukizunak hartu behar direla. Horiek horrela, aurkezlearen aurkako salaketak publiko egin ostean, Euskal Irrati Telebistak kautelaz bertan behera utzi du Iker Plazaolak primeran plataformarako gidatzen zuen barraka saioaren ekoizpena eta emisioa. Hedabide publikoak oharbidez jakinarazi du, gertakariak argitu eta protokoloak aplikatu arte, ekoiztetxearekin koordinatuta hartu duela neurria. Hiru Damatxo ekoiztetxeak ere bere aldetik idatzia argitaratu
eta salaketen zilegitasun oso aitortu, biktimei babesa helarazi eta min gehiago ez egiteko konpromisoa hartu du. Irudamatxokoek duela egun batzuk izan zuten gertakarien berri eta kontatu dute orain arte ez dutela neurririk publiko egin, oharra kaleratu duen taldearen borondatea eta denborak errespetatzeko. Behin publiko eginda ordea, ardurak hartzea dagokila esan dute eta bi neurri iragarri dituzte. Alde batetik, salaketa jaso duenak aurkezten duen saioaren sustapena eta emisioa bertan behera uztea, eta bestetik, EITB-rekin bilerak hastea, egoeraren larritasunari dagozkion neurri gehiago hartzeko. Euskal Herrian gizonezkoek gauzaturiko sexu eraso eta gainerako indarkeria matxista salatzeko Instagram kontua sortu da. Espainiar estatuan Cristina Fallaras kazetariak martxan jarririko mugimenduari jarraiki figura publiko zen gizonezko anonimoekiko kasuak plazaratzeko plataforma da. Hainbat kasu nabarmendu dira dagoeneko tartean Donostian musika teknikari gisa aritu izan den eta ICG inizialak dituen gizonarena. Euskal Herrian ezagutzera mandako azken hilketa matxista kasuak Pasaiara arte garamatza. Izan ere, bere bikotekidea erail zuen gizonezko batek pasaden larun batean Gipuzkoako herri honetan elkarretaratzea gauzatu zuten herritarrek atzo erailketak gogor gaitzesteko eta bertara gerturatu ziren ere erakunde publikoetako hainbat ordezkari. Pasaiako hilketa matxista salatzeko elkarretaratzea egin dute Donostian Gipuzkoako Aldundiaren aurrean. Ana Leonor bikotekideoiak hil zuen tiroz larun batean, Pasaiako Eskalantegi kaleko etxebizitza batean. Hilketa burutu eta gero Bilabonako udaltzaingoaren egoitzan entregatu zuen bere burua, bikotekideoia hil zuela aitortuz, eta ertzaintzak bertan atxilotu zuen. Poliziak ikerketapean du kasua eta ondoren orduetan aurkeztuko dute gizona epaiaren aurrean. Ana Leonorrek duela 4 urte ere indarkeria matxistagatik salaketa jarria zuen bikotekideoiaren aurka, baina 2022an artxibatu egin zuten kasua. Pasaiako bekoz beko elkarte feministan ere laguntza eskatu zuen. Gertatutakoaren aurran igandan elkarretaratzea egin zuten herrian Pasaiako mugimendu feministak deituta eta jendetza batu zen. Udaleko ordezkariek parte hartu zuten Teo Alberro alkatearekin batera. Bertan izan ziren halaber Xabier Ezeizabarrena Gipuzkoako Batzar Nagusietako presidentea, Eider Mendoza diputatu nagusia edota Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria besteak beste. Instituzioek erabateko gaitzespena adierazi dute hilketa matxistaren harira. Udalak 3 eguneko dolu ezarri du herrian igandetik asteartera biak barne eta ondorioz bertan bera utzi ditu egun horietarako aurreikusitako ekitaldi guztiak. Bestalde Aldundiak ezoiko batzarra egin du emakumeen kontrako indarkeriaren aurrean erantzun publikoa emateko Gipuzkoako protokolari jarraituz eta elkarretaratzea egin du Foru Jauregiaren aurrean. Honek erreakzio kolektiboa eskatzen du, hori da hemen islatu dena eta aldi berean ere militantzia gutako bakoitzaren eskutik berdintasunaren alde. Izan ere desberdinkeria oso errotua dago gure gizartean eta horren adierazle nagusia izan da erailketa matxista hau. Euskal Herrian aurten izan den 6. hilketa matxista izan da. Herritarrek eta instituzioek ozen eta argi diote ez hemen ez inon indarkeria matxistak ez du kabidari gure gizartean. Bortizkeria errotik desagerrarazi eta emakumeak berdintasunan aski izan arte lanean jarraituko dutela azpimarratu dute. Gazte euskaltzaleen sareak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu zuten pasaden asteburuan Iruñan eginiko agerraldian.
Gazte Euskaltzalen sareak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak elkarlanean agerraldia egin zuten Iruñean, unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzeko. Euskaraz biziko den belaunaldiak gara dinamika nazionalaren barruan. Bertan, euskaraz ikasi ahal izateko kanpora joan behar izan duten, edota nupen haien ikas ibilbide osoa euskaraz egin ezin izan duten gazteak bildu ziren. Taldeak urte luzez Unibertsitate Publikoa euskalduntzeko borroka egin arren, 37 urte beranduago, oraindik euskarak bigarren edo hirugarren mailako hizkuntza gisa tratatua jarraitzen izaten du bertan. Magisteritza eta gizarte laneko graduak kenduta ezin da beste gradurik ikasi euskaraz nupen. Irakasgai batzuk euskaraz ere egin daitezke, unibertsitateak bermatu gabe, irakasleak euskaraz baldin badaki. Soilik nupen eskaintzen diren kredituen 29% da euskaraz. Hori da nupek ikasle euskaldun hori eskaintzen diguna. Ogi apurrak besterik ez. Nupen euskaraz ikasteko dagoen eskaintza eskasa salatu eta unibertsitate publikoko arduradunak interpelatu zituzten. Nup euskalduntzeko duten ardura azpimarratuz. Honen arira, Nupeko Euskara taldeak Euskaraztea antolatu du. Honen guztiaren testuinguruan, Nupeko Euskara taldetik Euskaraztea antolatu dugu aste honetan urtero bezala. Bertan, Nafarroko zonifikazio legearekin amaitzea, Euskararen aurkako jarrera aldatzea, Euskara ardatz izango duen hizkuntza estrategia bat ezartzea, irakasleen lan baldintzak hobetzea eta kalitatezko euskarazko ikasketen orokortzea izan dira gure aldarri nagusiak. Egoeraren erantzuleak seinalatu dituzte. Momentu honetan, karguan dauden Patrizia Fanlo kontseilaria eta Ramon Gonzalo errektorea egoeraren erantzule nagusi direla gehituz. Gazteok saretuta gaude, borrokarako grina piztuta eta bidea urratzen jarraitzeko prest. Gure eskubideekin ez dugu atzera pausorik ez eta utzikeriarik onartuko. Eta ez gara hobekuntza anekdotikoekin konformatuko. Nupen 100% euskaraz ikasi ahal izatea gure oinarrizko eskubidea da, eta borrokatuz posible egingo dugu. Nafar gazteok gure hizkuntzan euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Euskararen nazioarteko egunaren atarian adierazpenak egin ditu Euskalgintzaren Kontseiluak euskal hizkuntza larrialdi egoeratik indarraldira bideratzeko aldarrikatu duelarik. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen egunaren harira egindako adierazpenen bidez euskara larrialditik indarraldira bidea egitea eskatu du. Helburu horrekin euskararen normalizazioa agendaren erdigunean jartzeko eskatu die erakundei eta eragile politiko zein sozialei. Era berean, helburu hau gauzatzeko mobilizazioa iragarri du 2025ko abendurako. Azaroaren 9an, Helen Europako hizkuntzen berdintasunerako sarearen laguntzarekin euskara eta euskaldunen larrialdi linguistikoa aitortu zen. Eta norabide hori aldatzeko akordio soziopolitikoa eskatu du Kontseiluak. 2025 euskararentzat eta euskaldunentzat urte garrantzitsua izango dela adieraziz. Kontseiluak emandako datuen arabera euskaldunen 17,5% bakarrik hitz egiten du euskaraz egunerokotasunean. Datuak euskararen osasunaren adierazgarri dira Kontseiluaren arabera. Honen erabilera sozial ahula islatzen dutenak hain zuzen. Hainbat lurraldeetako euskararen ofizialtasun ezak gainera, euskararen aldeko politikak kaltetzen dituela gogorarazi du. Bestalde, azpimarratu dute euskara larrialdi linguistikoan aitortu izana, larrialditik indarraldira igarotzeko lehen urratsa dela. Honen egoeraren diagnostiko zuzena egiteko eta euskararen normalizazioa eta biziberritzeko prozesua norabide onean jartzeko. Gauzak horrela, euskararen normalizazioa eta biziberritzea agenda politiko eta sozialaren erdigunean jartzea beharrezko dela adierazi dute, honetarako akordio soziopolitikoaren garrantzia azpimarratuz. Era berean, herritarren parte hartzeari egin diote deia. 2025ko abenduko mobilizazioarekin bat egin dezaten ziklo berri baten abiapuntua bultzatzeko. Bihar izendatuko dute Jose Ramon Bengoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko errektoren hautetsi. Bengoetxeak bozken 74 lortu zuen pasaden azaroaren 26an gauzaturiko hauteskundeetan eta orain arte karguan izan den Eva Ferreirari gailendu zitzaion. Honen ostean Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ere izendatu beharko du Bengoetxea errektore ahalik eta datorren urtarrilean karguaz jabetuko den arte.
Arituk eta Etxebizitza Sindikatu Sozialistak manifestazioa antolatu zuten pasaden ostegun arratsaldean Iruñean. Bertan, etxebizitzarako eskubide unibertsala defendatu zuten etxebizitzaren negoziazioari ez lelopean. Promesa guzti hauek faltsuak direla, uste dugu neurri hauek ez dutela benetan erroa hartzen, eta uste dugu aldaketa edo neurri batzuk hartzen badira espekulatzaileen boltsillotatik eta negozioarekin etekin ateratzen dutenen zatik atera behar dela. Zen negozia izaten den bitartean, ez da eskubide bat izanen. Baina mobilizazio hau ere izan dadila impulso bat, abenduaren 14an Bilbon antolatu den manifestaldirako, eta deia luzatzen dugu, autobusak antolatuak ditugu Iruñerri guztian, Bilboko kaleak betetzen. Milaka herritarrek Israelekin harremanak hausteko eskaera plazaratu dute pasaden asteburuan Iruñeko kaleetan Gazako genozidioa dela eta mobilizazioa Jala Nafarroa taldeak antolatu zuen. Milaka pertsonek Jala Nafarroak Iruñean deitutako manifestazioan parte hartu dute Gazako genozidioa eta Israelgo armadak Zisjordanian, Libanon eta Sirian egindako eraso bortitzak amaitzea eskatzeko. Protesta Golem zinemetan hasi da eta Gaztelu plazan egin duten ekitaldi batekin amaitu da. Plataformatik berehalako suetena eta Israeli armak saltzen etetea eskatu dute, beste gauzen artean. Israelekin erlazio guztien etena eskatzen dugu, bereziki arma salmenta eta beste erlazio batzuk, hori kulturalak, kirolekoak, bigarren eskakizuna suetena eta iraunkorra eta ziurra, eta hirugarrena betetzea nazioarteko legediak esaten duena, bereziki Korte Internacional de Justiziakoa. Plataformak gogorarazi duenez, Israelek azken urte honetan dauden marra gorri guztiak gainditu ditu. Eskolak, ospitaleak, umezurtegiak, errefuxiatu esparruak, beraiek segurutzat jotako guneak, laguntza humanitariorako konboiak, nazio batuen egoitzak, enbaxadak Damaskon, Iranen, eremu zibilak Libanon, Sirian eta Yemenen. Beraz, Palestinari elkartasuna eta babesa adierazi diote, alden momentuan, Palestinaren berreraikuntzak laguntza izan dezan eta gizarte kontzientzia egotea exigitu diote herritarrei. Arabako energia berriztagarrien inguruko makroproiektuen aferan iruzurra leporatu zion pasaden astean Araba Bizirik taldeak Solaria konpainiari bere proiektuak defendatzeko plataforma bat eratu izana salatu zuen. Pasaden asteazkenean bi elkarretaratze zeuden aurreikusita Arabako batzar nagusien egoitzaren aurrean. Bata Araba berriztuk deitutakoa parke fotovoltaikoak defendatzeko eta bestea Araba Bizirikek antolatua lehenengoari erantzunez. Azkenik Araba Bizirik taldeko kideak bakarrik agertu dira. Araba ez dago salgai lelopean. Araba Bizirik plataformak salatu duenez, Araba berriztu Solariak bere alde egiteko aurrera eraman duen plataforma bat besterik ez da, eta hauek deitutako mobilizazioa provokaziotzat hartu dute, enpresari iruzurra leporatuz. Sare sozialetan jakinarazi dutenez, Araba berriztuk mobilizazioak bertan bera uztea erabaki zuten baimen falta argudiatuz. Hala ere, Araba Bizirikeko kideek baimen hauek eskatuta zeudela adierazi dute, eta mobilizazioak bertan bera uztearen arrazoia Solariaren egitasmoak ezagutu direla defendatu dute. Araba Bizirik plataformako bozeramaileak Roberto Ruiz de Arkautek energia berriztagarrien proiektuak defendatzen dituzten pertsonek aukeratutako izena deigarria dela azaldu du.
Izan ere, berriztu frackingaren eta hidrokarburoaren esplorazioaren aurka protesta egiteko 2016an sortutako plataforma baten izena hartu dute. Horrela, Araban aurreikusitako proiektu energetikoen eraginaz ohartarazi du berriro elkarteak, trantsizio eredu desegokia salatuz. Globok autonomo faltsuen eredu utzi eta soldatapeko banatzaileak kontratatuko ditu Espainian. Iragarpena gaur heldu izana ez da kasualitatea. Oscar Pierre Globoren zuzendari exekutiboak Bartzelonako epaitegian deklaratu bezperan iragarri du eredu aldaketa janari banaketa enpresak. Ikusten dugu enpresak basekiela ez egoela legea betetzen, eta espero dugu orain aldaketa honekin horrek ez ekartzea kaleratzeak. LAB sindikatuak agerraldia gauzatu du gaur goizean Bilbon hezkuntzan lan egiten duten sukaldari eta garbitzaileen lan eskubideak aldarrikatzeko. Bertan izan da Xabi Alo. LAB sindikatua beste behin ere Eusko Jaurlaritzak Bilbon duen ordezkaritzaren aurrean batu da eta gaurkoan hezkuntza saileko sukalde eta garbiketako langile finkoen leku aldatze deialdia urtea amaitu baino lehen egitea eskatu dute. LAB sindikatutik hona etorri gara kontzentra batera salatzeko hezkuntza sailak gutxiesten ditu garbitzaile eta sukaldariei, ze gu gara kolektibo egoera kaskarrean, lanbaldintza kaskarretan gaudenak, eta gainean salatu nahi dugu gaur ere lekualdatze lehiaketa edo lekualdatze deialdia ez dala ospatu. Ipar Euskal Herrian gutxieneko prezioak ziurtatzea aldarrikatu zuen pasaden ostiralean LB Laborantza sindikatuak soldata duinak lortzearen bidean. Berriz ere nahi dugu salatu gure lantsaria, ez baita lantsaririk. Badakigu azken 30 urtetan laborarien lantsaria 120% apaldu dela. Hortan, biztan da, bereziki gastuak goiti joan baitira azkarki. Egin dugu ekintza bat, egin dugu soldadura bat hemen Petrua intzinean, simbolikoki aurkezteko gutieneko prezio horiek, edo prix plancher deitzen direnak. Horiak aspaldizkoan aipatzen dira, lege bat buskatua izan zen Asamblada Nazionalean eta senadorat orain ez da joaiten. Macronek hitzeman zuen Saloinean planche horiek ezarriko zituela 3 aste barne. Eta orain jakiten dugu lurperatzen dutela legedi hori eta ezin dela. Eta hori guretzat ez da xuxen. Entzuintugu hemen Macronen hitz batzuk, erraiten zuena lege neurri horiek behar zirela eta bultzatuko zuela, baina badira hilabeteak asambladan bozkaturik diela eta ez dela deus gertatu ondotik, orduan guk hor gira, erraiteko gaur egun eman dezagun eman gainean, berriz bozka dezagun eta plantan eman behar diren neurri horiek laborarien zatu. Pasaden ostegunean, azaroaren 28an, Osakidetzako langileek euren ordezkari sindikalak aurkezteko deialdia izan zuten. Aukeratzeko deialdia izan zuten hobeto esan da. Azken hamarkadan eginiko lehen hauteskundeak izan ziren eta satxe gailendu zen beste behin ere. Amaierara iritsi gara euskarazko informazio gehiagorako sartomaika.eus atarian edo kuxkuxatu gure sare sozialak. Tok taldearen emoia besterekin agurtuko gara, ongi izan.
Eguneroko gosaria familian.